Amarreunean gai librean Amets Arzayus. Pentsamentuak abiadura bat badu. Logikak bere kadentzia. Denak ezberdinak gara. Sinonimorik ez dago. Eta maite ditugu korrikalariak. Baina Zatopek ez daki norden gazte batek. Orain Usain Bolt maite dugu. Bolt. Izen artistikoa du. Arnas bakarrean ahoskatzen da. 100 metroko txapeldun bat ezin da Bahamontes izan. Hitz denek ez dute abiadura bera. Baina inteligentea argia da, eta argia azkarra da. Abiadura bereko hitzak dira, gurean, persona inteligentea eta persona azkarra. Hitzak alta tronpatzen ere dira, eta nik, gero eta ziurrago pentsatzen dut, jende argiena dela pentsamentuaren pausoa geldo daramana. Hogei urtean zahartu ez diren hitz batzuk irakurri nituen lehengoan. Jon Sarasuarenak ziren, hedabideez ari zen. Egia duk gaur eguneko gizartean arazo larrienetako bat informazio saturazioa dela. Norberaren pentsamentu propioaren garapena zapuztendik saturazioak. Isolamendu puntu bat edo pentsamentu lana handia ez baduk, hedabideek markatzen diate ez bakarrik iritzia, baizik eta iritzia zertaz izan behar duan ere. Nebulosa bat duk, itxuraz aukera anitzekoa, baina praktikan uniformatzailea eta paralizatzailea. Nik abiaduraren kontzeptua gehituko nioke irakurketa horri. Interneten esplosioak ekarri duen abiaduraren arazoa. Orain, informazioaren eremua saturatua ez ezik frenesiak jota bizi da. Denbora hitza ahoskatzeko behar den denbora tartean berriak zahartzen dira. Informazioak galdu du bere errugabetasun presuntzioa. Eta ondorio latzena. Pentsamentua pausatzeko tarterik ez duen instanteria bat da aktualitatea. Nik uste dut hatsa hartzeko espazioa behar dugula. Eta autobideetan bezala, informazioaren zirkulazioari abiadura mugak jarri behar zaizkiola. Gure garunetako esteek, sabelekoek bezala, lixeritzeko denbora bat beharrezkoa dute. Bestela, gure iritziak ez du beherako batek baino solidotasun gehiago. Eta usaina ere, gutxiegi iritzi propio bat izateko. Gustu txarreko hitzok pentsatu nituen, ni komunkatiluan eseritan nengoela, gizon bat soinuaren abiadura gainditzen saiatzen ari zen bitartean.